Julen eta Ibai barrura! Gabón. Julen. Ahí va. Es que no Gabón, Julen. Julen. No la dori, gotita. Gotita. Bueno, gu ere pixka bat kokatzen joateko. Ibai Hidalgo. Bai. Amurriokoa. Amurriokoa. Kickboxing. Bueno, moldatzen naiz. Eta ikasten ari zara informatika. Bai. Zerbait badakit. Hemen daukagu hori jotarra. Hori jotarra, bai. Julian, hau ere. 18 urte. Bai. Zu arraunean, klaro. Bueno, ja utzi, eh? Guain arte arraunean hile inez, baina ja utzi, eh? Disustoa. Bai. Eta utzi nintzu igual robotika ikasteko? Keba, beste gauz asko askatiteko da. Eta robotika zer da? Robotika, ba, hidraulika, neumatika, robotak, katiak... Uretu dugu! Kotxiak iteko katiak eta hola. Julen San Sebastian, hori jotarra, albergera, aterpetxera, onela xe iritsi zen. Gogo handikin, da esperoet lagun handikitia. Feeling gehiena nik uste irantzukin, neamango nahizela, ez? Bea bakarkan ezautze, da orduan, ba, beakin neamango nahiz. Igual nahio, ba, urdinen tokian, baina alde batetikan desbentajak da bentajak, dezke ez? Asko zehobetoa arroio txarrikan ezukitia, jendekin. Nire neskak, ba, nik uste ondo hartu dula, ikuste dituzu danak onde amatiala da goguak inoiz. Ahi ba, guta gutarra! Ahi ba! Lehen abitziko impresioa bentzat ona, iritsi era. Bai. Ondo. Ondoen igual irantzurekin komentatu duzu. Bai, hasiera baten bai, baina azkenako danakin onde amaten naiz, danakin. Beste hori erba daukagu hemen.